Noiz egin eta noiz egin. Gauza bat da, normalin gertatzen dena da, autoen jasotzen diren datuek eta hortik ateratzen diren ondorioakin erabaki batzuk hartuko dugu, horrek ja hurrengo urteko planien txertatu beharko dugu. Ezteko batzutan, gero eta gehiago gertatzen da, eta erakundetan orokorren ez bakarrik hezkuntza zentroetan, urte biri baten egiten dela, gogo betetzen inkesta segaitik. Hurrengo urte erabiltzen dugulako martxan jartzeko erabakitakoak, ekintza plan horretan agertzen diren ekintzak. Urte baten gogo betetzen inkesta, hurrengoan gauzatu, horra agertu diren ekintzak, eta gero urte biren, barriro, gogo betetzen inkesta pasatu. Eta beste batzutan, tarte horretan aprobetxatzen dabe, informazio kualitatiboa jasotzeko. Osagarrizko prozesuak da batzutan. Urte bire gogo betetze inkesta, kuantitatiboa, eta tarte guztietan kualitatiboa. Talde fokalen itxartez, edo dana. Eta bebai, guk egiten dugu adibidez, ezta? Zuke pasatu baduzu edo jaso baduzu pertsonen asebetetzea, bebai, urrengoan galdetzen zoazenean, bai urrengutien edo urteririk behin edo urteririk behin, bebai egoten ondo gogorarazti pertsonei, ze hobekuntza edo ze aldaketa egin diren tarte horretan, zer jarri da martxan, ze askotan asto egiten jakuz. Bai, noberari galdetzen dutzinean, nire burugatik bebai, ez badotzu gogorarazten zer erabaki hartu ziren, zer aldaketa egin ziren, batzutan ez zara konstiente horrena eta ez duzu hori kontuen eukitzen zure balorazioan, bai? Orduan, guk bai egiten dugula aurreko galdeketatik, zer aldaketa, zer hobekuntza, beti ez dira hobekuntza, batzutan dira aldaketak edo erabaki barrizek edo moldaketak egin diren eta behin hori argideko zula erantzuten duzu hurrengo momentuko inkesta edo talde fokal edo beste egiten denera, bai? Hori be, ondo etorten da. Anonimoa guztiz anonimoa. Bai, horrek ez da esan gure ez dugunik filtrorik pasatzen esan edo segmentatzeko informazioa. LH, HH edo zerbait, zate baterako horren arabera segmentatu alda. Osa, zu jarri alduzuz filtro batzuk, eta horrek emongo duturako informazio espezifikoagoa. Batez behar asoa kontuan edaz, etxeatzen dago. Bai, segmentatzeko interesantea izaten da. Bai, segmentatzea berriz interesantea. Batzuk igual galderapen aldatzen da bez, segunda ze ziklo edo etapatan dago zan, batez betapen kasuan. Bai, edo beste segmentatzeko segunda kontu diren da ja plaza eukitea edo interino moduen egitea, horrepe aldipita dezen bat urte dara zuzen zentruen, eta horre jartzen interbalo batzuk igual, zu markatzeko hainbet urte zentruen. Baiz, eta ezberdintasuna gongo da, egonkortasun bategaz dago zan pertsonen artien, eta denboraldi edo epe mugagabe batean dauzinetzako. Osatzen dut ez dara bardine pertzepzioa, logikoa da moduen. Gero segun eta hori zebilatzen dugun, adinaren tramoak eta jartze be, batzutak esanguratzua izan alda, ez dakit. Generoan kontu hori badakizue garro egun ja, eta ez dugu lainarri. Segun eta zenarako interesanti izan alda, baina ez da derrigorrezko erantzute, derrigorrezkoa ez da inkesta bera erantzutea, ez da baina. Baina, batzutan ja hasi kentzen, horako filtroak, baloratzea da. Beste tresna batzuk gitxienez aipatu, ikusi behizu esan gauzela beste mundu batzuk. Esan dutzen talde fokalak ezagutzen dozu ez, erabiltzen dozu ez? Talde fokalak berez teknikaki kontzeptu erresa da. Batzutan pentsetan dugunin gogo betetzea jasotzea beti gabiz pentsetan inkestetan, baina igual gure dugu hori sakondu zergatietan, inkestak horretarako ez dire tresnarik ego bizena. Talde fokalatan egiten gana da, imagine, galera batzutan inkestarekin lotute da. Etxen dugune da, inkestako emaitzak hartu, ikusi igual zein arlo diren kritikoenak, eta horren inguruko taldeak montau. Aukeratu egin dugu personak, apurbete representatiboak direla, apurbete ikuspegi, osoko ikuspegi bat lortzeko, eta taldeak eratzen direna. Ez dire izaten askorik, 2, 3, 4, segun, eta ordu beteko, gehienez ordu biko saio batean,
bideratzaile bat egaz, gidoi bat jarraitzen da, sakontzeko inkestako emaitza horretan. Eta ulertzeko zeratik edo zer dagoen azpitzik. Hori inalda, inkestagaz lotzen badugu, eta bestela ben, gidoi bat egin aldugu, iten batzu jartzen dugu, jakiteko zer dan ezagutu nahi duguna, eta horren inguruko talde anitzak sortu aldiren, eta hortik informazioa jaso. Izin aldire, talde oso homogeneoak galdetu nahi duguna arlo horretako kontu edalako bereziki, edo anitzak ikuspegi orokorrago bat lortu nahi dugulako. Edatzen dugu taldeak zer lortu nahi dugunaren arabera. Lortzen da idea? Eta berez hori da. Gero gertatzen da, dinamizatzaileak bai badekola, talde dinamizatzaile rol hori ondo zaindu biderra, eta batzutan egin dena da grabatu. Eta baimen eskatzen da beti, badakizu, baimen barik ezin da grabatu. Eta grabazioak teknikoki, lan soziologikoetan nola mitien da, gero transkripzioak mitien direlako literalak. Ez egoteko manipulaziorik eta gero hortik atatzen dira ondorio. Gure lan ere mutan ez da horren besteko zehaztasunik edo ziurtasunik eskatzen, ez? Baimen eskatzen da, eroso hau sentitzen badire grabatu barik, baitzen duguna da, jaso. Ideiak, papelien edo ordenagailuen edo dana alakoan, eta gero egiten da azterketa bat, informazioa azterketa. Hori zin alda, beste bat, jentik itxi hau implikatzen dagoena, Eta gero hor dauz elkarrizketak eta ebaluazio prozesuek horrek balizio da gogo betetzea jasotzeko. Esatu baterako arduradunak urtean ben, birritan, langileekin, dekozen, bileratan edo elkarrizketetan egiten dozu ez? Nodo sistematikoan ez? Hori egiten da gero eta gehiago, egiz da oso lotute joaten dela gaitasunen araberako kudeaketa sistemekin. Hau da, gaitasun batzu finkatute bada, ze espero da zure funtziotik. Gero horren jarraipen bat egiten da, autoebaluazioak egiten dire batzutan, eta gero horren jarraipena kontraste arduradunarekin. Edo batzutan, ez da justo aurreko guzti hori engon bier, urtien behin edo berritzen dugu jarretxe, engo dugula da elkarrizketa bat, eta gidoi bat egongo da markauta, eta arduradun horrek alderatzen da, zer moduz ikuste zara, honetan, zetan hobeto, zetan txarra, zer da faltan botatzen dozuna, formazio aldetik, bilakaera aldetik, zer, eta horrek emotiotzo klabe barrizek emoten dut arduradunari, eta horrek euki alde lotura bat formazio planarekin edo dara. Edo lankarrekin, edo proiektu baten sartu biherren igual horretatu naz interesak beste alde batetik doazela, barduen askoz begokizia bazara bestelako proiektu baten, ezagutu, ulertu, beharrak eta zeintzuk diren, eta gero nirekiko arduradun moduan zer espektatiba dekozun edo zer espero duzun igandik. Horretak gauza eta izin bide dituzan. Horrek dinamika horrek badek ikusi hori, zentroren heldutasun mailarekin zentzu horretan, ze puntutaino gauzen oitxute eta prestatuta elako dinamiketan sartzeko. Bizi badoguz barriro fiskalizazio edo kontrol moduan, eta ez badugu lertzen honen zentzua zein da, igual itxarra honetako bat. Bestelako tresna batzukin, ez. Eta hor, enaz enrollauko larre, bai ikusten dozu eta 80 gradukoa, arduraduna lankideekin, 180koa arduradun alde batetik eta gero gure artean, maila bereko lankideen artean, 360 graduko ebaluazioan danak danai, baina familiak eta barne, izen alda. Horretarako bai didala evoluzio bat eta kultura sortzen joatik. Baina, behitzat ezagutu dizu ezala eta aukerak hor egon badaz. Orden, inkestak, gero kualitatiboagoak beste honek. Talde fokalak eta evaluazio eta elkarrizketen itxarte zeinak diren informazioa jasoketak edo. Bai? Hor kualitatiboetan ez da ereduko nienpatzen dauz motivazioaren asuntoa, talentue. Gauza horrek kaptatzeko batzutan alde era kualitatibo horrek emotetzu aukera. Igual, pertsona bakoitzaren motivazioak aztertzeko horrek zelan aprobetsatu bai bere gaitasunen bitartez da motibatzen duritzona lotu proiektu jakin edo ardura edo
lantaldeko ekintza batzukaz, eta bueno, pistak emoten dire. Bai, aurrera orduan? Bai. Bueno, beste gai bat ez, jaso duguna, ezagutza eta hori ezagutzaren inguruko autodiagnosi horretan agertzen jatzu ez? Langileen, irakasle eta ez irakasleen ezagutza. Bueno, formazio plana, kontzeptu horregaz lotu dut bat ez be. Egiten duzu ez zuen zentruko formazio planik? Urtero? Bai? Bai, planik, diseinatu egiten da, edo da, batzutan da reaktiboa, da, segunta ze eskaintza dagoan orduan igual. Edo lehenago badau azterketa bat, ez da, planifikazioan. Hala, diagnosi antzeko bat egiten da, galdetzen da, jasotzen da informazioa eta gero diseinatzen da formazio plan bat? Zelan egiten da? Gure kasuen zuzendaritzan ikusten diren beharren inguruan proposatzen dira klaustura eta klaustroko onartzen badu aurrera doiez. Beharren arabera edo ikusten diren beharren arabera. Da beharrak dinosunean zer dira, ikastetxeak ikusita ze behar eukin aldaba izan bai epe laburrean ikastetxe horretan, edo egiten da azterketa bat epe luzeago batera, hemendik eta 3 urtera esaterako edo 4 urtera, ze behar izan eukiko dugu, orduan jendea joan behar da prestatzen horretan. Dinoz, da azterketa bat erakundetan egiten da, estrategikoki globala erakundearentzako, jakiteko pertsonak zertan gaitu, ez da? Gero bebai dauzia, maila bajoara joan da, pertsonalki bakoitzak zeintzuk ikusten dituen bere buruak behar dituen. Baina, karo, danak egon behar dirako, lotuta, azken baten ikastetxak lortu behar dago horrekin, ez da? Kasu honetan. Bai, hor, igual justo materialin ez dut jarri, baina igual iturri desberdinei dauz, ez? Formazio plan bat egiteko eta diagnosi bat egiten da, hau da, jaso, ez? Iturri desberdinetatik nondik egon aldire informazio beharrak, eta orduen, batzuk bai badire langileen espektatiben horretatik atatzen dira, eta lehen izan dago tresnen bitxartez, ez? Elkarrezketen bitxartez, edo gaitasunen araberako ebaluazio prozesuen bitxartez, eta baina egize da, hortik aparte guk zentro moduan diseinatu bat dugu zeintzuk diren gure funtzioak eta funtzioekin lotutako gaitasuna, horrek be, segun eta pertsona batek zein funtzio betetzen dabe, egokituko jakoz, gaitasun jakin batzu landu beharra. Bai? Eta orduen, formazio eskaini alda zentzu horretan. Eta gero, edo gora, marko nagusiago batean, plangintza estrategikoa da. Norantz joan nahi dugu, zer lortu nahi dugu zeineketan, horretarako gure langileak prestatu beharko dugu. Gaitasun horre garatzeko eta helburu horretara heldu ahal izateko. Orduen, iturri desberdinik dauz formazio plana egiteko. Logiko izango litzeke hori kontinuum bat bezala planteatzea. Urterik urte, zeintzuk kontu jango garen lantzen. Egongo dire, kontu espezifiko batzuk, lanpostuarekin lotutakoak zuzenien, eta egongo dire gero zeharkako beste kontu batzuk. Gure zentruko balorekin eta hori ez, hezkuntza proiektuarekin lotuta egongo direnak. Eta batez be hori, proiektuekin eta proiektuen bitxartez gauzatzen dozu esenez, proiektuekin lotuko dire baitzen. Zeharkako eta zuzeneko gaitasun horrekin situatzen zari zer esan edoten, zeharkakoak normalien dire, talde lana, komunikazioa, lidergoa eta horako kontuek. Hau da, ez da lanpostuarekin lotuta. Zentro honetan edozein langilek, zaindu beharreko kontu batzuk, maila handiago batean edo txikiago batean, hori ja funtzioaren arabera. Baina tanok egin beharko dugu maila batean, gaitasun batzuk landuta egin beharko dugu, gure kultura sustatzen dira. Adibidez esaten da, ez da dagoela hor rol aldaketa irakasleen artean, ez da, igual bakarrik izatetik irakasle hori dinamizatzaile, errastatzaile, edo ez da, eragile kutsu hori behartu behar dagoela, edo metodologia aldatzeko estrategia baldin bada, ikastetxe baten, prestatzen joan beharko zara zure taldea jakiteko hemendik aurrera metodologia aldaketa horrekin nola aritu behar da, nola gaitu pertsona hori ikaslei bestera batera irakasteko, ez da horrek bide epe luzeagorako formakuntza planak prestatu beharra ekartzen dutzu horrek. Euskal Iten izaterako bai, ontan utxune auki dugu askotan, ez dugu ikusi izan erakundeak hemendik epe ertain batera edo 3 urtera be
zer beharko da, beti egiten zen irakurketa igual laburragoa, ez da, epe laburragokoa, eta igual lantal, erakunde bezala irakurketa global hori eskenduan askorik egiten. Hori, hausnarketa batzutan, estrategiko batzutan urten izen jaku landu beharra dekogula, ez da? Eta adibide modure, lehengunean egin dugu, eta etorri jakuna da, orain arte planteatzen genuzan, kompetentzien planifikazio eta jarraipena urterokoa. Baina konturatu gara ez tozkula moten astirik egiteko, hau da, diseinatu urteko plan, emoto eskuria martxoa, ja iraietik aurrera astu ze lankarra ez dakizet. Orduan pentsatu dugu, eta zergatik ez dugu egiten jarraipen hori 2 urtera edo 3 urtera. Zentreke diseinatzen dugu, egiten dugu jarraipena ia urtea bukatu jaku, eta ez tozko moten denborari, ez da? Nahi dut esan, ez dala erreza eta, plantamendu desberdinek egon aldi. Logikoa da hori, zentzuna erabiltzie eta ez egitearren, pausu bat gehiago, ez? Askotan gertatzen jako kontu askorekin, ez? Kontu burokratiko bihurtzen badago, eta espadotzago erabilgarritasune topatzen, gaur ez dara pentsatzen. Jente sentitzen da forzauta, egin behar da, punto, horrarte. Besteko zentzurik, ez? Orduen, gure esku da. Oinarri hartzea eta enseinatzea gure beharretara, ez? Eta gero bebai egoten da hor, ezta? Nola erabaki, eskaintza bat iristen danean, zuen kasuan deitzen da garatutik, ez da? Presgaratik bakatu. Iristen dana, karo, zelan erabaki, bai, ez, zema pertsona, nor, dinot, erreaktibo, eskaintza datorrenean, jakin, zer izan bai, zeri ez, nortzentzako, zergatik auton, hau bai, eta beste urtean, ez beste batzutan jausten gara. Beti egin izan dugu espostakuntza barri duguaz egiten. Hori beste sektore batzutan egiten da, bai, ez da? Gideo ez badagona aurretik hausnarketa da, inertzia zoaz, eta, beraz, totoso igualetekin ataretzen ez. Eta benetan aprobetxatzen nahi duzun proiektuekin txartatzeko edo helburuekin lotzeko. Orduen hor pista batzu jarri dut ez materialen, ikusi. Lehenengo galdera batzuk, benetan ze puntutar arte dagoen zuen esku, zer dagoen zuen esku, gaitasunen araberarekin, eta hor kontu esan duguna ez, gogo betetzen inkestarekin lotzea, edo elkarrizketekin, eta egindako perfilen eta funtzioen diseinuarekin, bai? Eta gero, hor ardudunekin egin daiteken, elkarrizketarekin egin daiteke lotura, hori esan dugu, zeharkako gaitasunen inguruan eta espezifikoen inguruan egin daiteke plana, horretarako aldez aurretik identifikatuta eta jasota egun beharko dira, nunbaitzen, eta ganera ezagutaraztera egon. Pertsona bakoitzarentzako egin daiteke plana eta ekintza zehatza identifikatu beharko dira, eta bai talde moduan, talde jakin bat entzat. Kanpo zein barne formazio prozesuak diseinatuak dire. Ez dugu derrigorrez kanpoako aditu bat ekarri behar gai jakin batzuk, edo gu derrigorrez joan dira ez dakizen programatara. Hombre, aprobetxatu dugu, ez? Jake, hor dagoen, edo ez dakizen kongresu dagoen ez dakizen, alba dugu eta ikusi, ez, aukera. Eta ekartekoa bada, hori ikusi beharko dugu, etxean dekogu lehenengo jente gaitua, igual horretan edo ez. Gero, beste gauza gertatzeako ez, etxeko hori beti kasu bitxea behiten egola, ez? Baina, printzipioz, ona da. Eta ganera izan alda, beste, igual, aukera bat, ez, jente estimulatzeko eta motibatzeko. Igual, neuke inoiz pentsako pertsona horren inguruko ezagutzak deko zenik eta gai izango zanik partekatzeko besteekin, eta hori izan alda beste modu bat, ez, talde dinamika hobetzeko. Beti beste espektatien eta jarreren arabera, bai, zuek ezagutzen duzu zuen dinamika, ez? Baina interesanti izan da, bai. Gero, urtebetekoak izaten dira normalean, baina nireak esan dagoena. Koherentiak izango gara, ez da izela esan papela bete eta listo egin da dago, benetan erabiltzeko eta betzeko izan da izela, ez? Hilabeteka, azteka, planeteka dual dira, segun zein da zuen movimiento horretan. Aurrekontu bat atxikitzen jako, hau da, kalkulo bat egin behar da, zenbat kostauko jargun hau. Eta, aurrera batera, kronograma bat, egon beharko da. Adierazlak jarri behar dira jakiteko zein dan honen betetze maila, hau da, egin dugu formazio plana, eta lehen gora guaz berriro. Eta, ondo gustora, ez, zein da betetze maila,
diseinatu genduzen ekintzetatik zenbat bete dira, ze partailetza maila egon da, egunekotan edo dana dela, zein izan da, gaurko saioan egin den moduen, ez? Balorazioan, gogobetetze inkestetan jaso zen balorazioa, eta hortik zeintzuk ondori ataratzen dire. Eta gero beste gauza zaila badana, zuek sektorekoak zari, eta igual egiten duzu esklabe gehiago, baina ezagutzaren transferentzia hori zelan neurtu. Hau da, ze puntutaraino zuk barneratu duzu zen ezagutza horrek eta erabiltzen duzu zen hori lanerako. Edo uste duzu erabilgarrik izango dira, esatu dut zuten. Ba, ez que ez da... Eraginkortasun hori da. Hori da. Ez bakarrik gustora egon garen formazio prozesu horretan, baizik eta benetan horrek lagundu dozkun gure helburuak hobeto betetzera. Hori oso garrantzitsu izaten da, zeholan ez duzu barriro hanki esartzen formazio bardina egiten. Ze agian ez badozu hori aztertzen, hurrengo urtien beste pertsona batzu joan aldire gai balantzera metodologia edo aurrek urtean egin genuen formakuntza berberarekin, eta aldiz, aurretik joan badadirenak esaten bada, jo, egiz esan, ez garzebe, baina guretzako edo ez dakiz zer lantzeko, ez da erarik egokizena. Hori be aztertu behar da. Bai, egin dozu ez horren neurketak? Neurketak edo irakurketak. Egiten dugu balorazioak bat pasau. Ero neurtzen da, balorazio horri ze, partaidei... Barnekue, Hori da. Bai, bueno, hori izan alda, ez informazioa. Eta gero beste kontu bat ez dutenan sartu nahi izan, baina zinuzetzen hilarri beha, ezagutza hori zen puntuta daño partekatzen da gero besteekin. Zaila bat da. Oso zio,